Kerman Miarritzen. Aizu, gizon, barkatu. Bai, egingo alditazu argazki bat? Bai, biztan da, non nahi duzu? Bai, berdin duz, guztia da ederra. Etorri naiz, buelta txiki bat eman asmoz. Eta uste dut egun pasa geratuko naizela. Hemen turismoa egiteko leku bikaina da. Kontua da, Miarritzera etorri naizela, ordu erditxo batean geratu asmoz. Baina ez dut plan horik, informaziorik hartu, haze pena. Bai, eta zer jakin nahi duzu hemen? Ba, etorri naiz argazki batzuk egin asmoz. Eta jakin nahi dut zein diren lukurik interesgarrienak. Bai, arazuri gabe lagunduko zaitut. Ni turismo enpresa batan lan egiten dut, eta nahi bauzu behitz hartzera izut argazki bat. Ze ondo, joe, bakarrik egoteko asmoz etorri naiz eta lagun berri batekin dut. Aizu, aterako dugu elkarrekin argazki bat? Bai, biztan da. Patata... Egiteko asmoz esango dugu euskaraz. Kerman Miarritzera joan da argazkiak egiteko asmoz. Argazkiak egin asmoz, bezalako egiturak saiatu ez erabiltzen, ez baitira ontzat ematen. Aizu, ikusten duzu eraikin bat hor, hondartzan oso polita dela? Zer da? Hori hor kasinoa da eta bizki famatua da Miarritzen. Badaukat etxean beste kamera bat, teleobjektiboa daukala. Hori ekarri behar nuen. Hemen badago ere eliza bat oso ospetsua dela, ezta? Bai, hemen daukazu Saint Eugenie eliza eta ere bizki ezaguna da Miarritzen. Aha. Eta eraikin zuri hori mendi gainean dagoela? Hor, eskuinean, itsas museoa duzu. Eta hemen beste eraikin hori hondartzan dagoela? Hori termak dira. Termak? Bueno, barduan itsas museora joan ordez, termatara joango naiz, sirenatxoak ikustera. Kontu zerlatibozko esaldiekin. Beste kamera ekarri behar nuen, teleobjektiboa daukala. Esaldia, ez da zuzena. Horren ordez, honakoa esango dugu. Beste kamera ekarri behar nuen, teleobjektiboa daukana. Ikusten duzun bezala, Miarritze hiri bikaina da, eta mintzatu zure lagune eta etorrezaten hemen behiro. Bai, esango diet, ordu erdi geratzeko asmoz. Etorri naizela, bueno, eta egun ederra pasatu dudala. Gainera, ikusten duzun bezala, Miarritzen badira leku pilo bat, eta neguan edo udan ikusten ahal dituzu, eta bikainak dira, Bai. Bueno, eta ziur badirela oraindik ikusi ez ditudan txoko pilo bat. Ba, berriro etorri eta ikusiko ditugu elgarrekin, Egin da, ziur berriro etorriko naizela. Eta zuk ere Algortara etorri behar duzu, ze badira nere txoko batzuk izugarri gustatzen zaizkidanak. Plaza handi batekin etorriko naiz. Egin da orduan, venga, azkenengo argazkia egingo dugu. Venga. Patata! Miarritzera joan da gaur Kerman argazki batzuk ateratzeko asmoz. Eta azkar bueltatzeko asmoz joan bada ere azkenean egun pasa geratu da. Batetik ikasi dugu zerbait egiteko asmoz esaten dugula eta ez zerbait egin asmoz. Eta bestetik erlatibozko esaldiekin nahastu eginda Kerman. Zer da eraikin zuri hori mendi gainean dagoela? Hori ez da zuzena. Zer da eraikin zuri hori mendi gainean dagoena? Hori da forma zuzena, beraz, kontuz, erlatibozko esaldiekin. Eta zuek ere, euskaraz ikasteko asmoz baldin bazabiltzate, badakizue, honekin edo darekin, baina egin.